Kaixo lagunak, bazenekien aurten ikastolak 50 urte betetzen dituela? Segurazko bai, baina hainbeste pandemia eta hainbeste liokin batzutan ahaztu egiten zaigu, eta 50 urte ez dira nola nahi pasatu behar. Une honetan nolabait hasi ginen batzorde bat osatu genuen ospatzeko 50 urte hauek ze zelebrazio, ze aktuazio, ze gauza egingo genituen, baina egi esateko behin da berriro pandemia zaplastekoak ematen junda. Urriaren inguruan asma geneukan indoa jan bat egiteko, barrun jana familia guztiekin, eta pandemia gora eta pandemia bera bertan bera utzi behar izan genuen. Gauza bera gertatu zitzaigun berso afaria montatzeko asmoa genuken eta gura ere bertan bera geratu zen. Zorionez, posible izan zen kantu koloreren aktuazioa hemen polikiroldegian egitea eta 300 familia baino gehiago parte hartu zenuten. Baina, une honetan zertan ari gara. Orain ari gara proiektu polit bat, nire ustez oso polita, martxan jarri dugu liburuaren egunaren harira. Liburuaren eguna aurten da apirilaren 23an. Egun hortan badakizue Katalunian izaten dela egun potentea, nolabaitan jendeak liburua eta La Rosa oparitzen dio bat besteari. Guk ideia polit hori hartu gendun eta erabaki genuen itxaropena ikastolak egingo genuela gure berzio propio bat, festa horrena. Eta zein da gure berzioa? Gure berzioa da ezkenean oparitu behar diegu gure Trapagoko eta inguruko herritarrei markapaginaz bat edo horri markatzailea esaten da moduan personalizatua bakoitzari. Eta nola burutu behar dugu hau proiektu polita hau? Alde batetik gure ikasle guztiak parte hartuko dute. Ikaslei eskatu behar diogu liburuaren egunean esaldi bat idaztea eskuz horri markatzaile horietako batean. Danak izango dira personalizatuak. Hori bai, txikitxoei zuen laguntza behar dugu. Guraso bezala lagundu iezue pixka bat testoa burutzen da hori. Gutxi gora bera 500 ikasle parte hartuko dutenez, 500 ikasle bakoitzak 5 kopia aterako ditugu bere horri markatzailearenak. Hori bai, kopia bakoitza eskuz idatzitako izango da. Eta hor jarrita izango da bakoitzaren izena eta zegelakoa den. Abizenak ez ditugu jarriko. Eta horrela eginda 500 ikasle garenez eta 5 horri markatzaile ikasleko guztira izango dira 2500 horri markatzaileak. Eta apirilaren 23an egun hortan 50 denda eta taberna ingurukoak parte hartuko dute eta bakoitzean utziko dugu pote bat 50 horri markatzaileekin. Eta egun hortan jendeak joten dana erostera bere konprak egitea edo zerbait hartzera tabernara, oparituko zaio horri markatzaile horietako bat. Eta beti izango da sorpresa bat, zen bakoitza diferente izango da, eta batzutan gerta daiteke baten familiko norbait izatea, nire semea da, nire joa edo beida ezagun baten testua han azalduko da. Esperientzia oso polita dela uste dugu eta zuen laguntza eta konplizitate askatuko genuke hau martxan jartzeko. Baita ere martxan daukagu, bere momentuan erabaki izan nolabait 50 urte ospatzeko egin behar genula niki bat ospakizun horrekin. Eta hor lehiaketa bat antolatu genuen ikastolan eta lehiaketa horretan azkenen kalidade oso honeko diseinuak egin zituzten ikasleak, DBH-ko ikasleak, eta irabazlea izan zen Oier Moran ikaslea. Eta bere diseinuaren arabera egin dugu gure nikia, ospakizuna betetzen duena. Niki hori ere salgai dago, hemen ikastolan 10 eurotan. Ja kantu koloreko aktuazioan asko saldu ziren, baino baita ere badaude familia batzuk oraindik ez dakitena hori hemen daukagula salgai. Bai,
Osea, nahi dezuenen etorri eta hartu niki horietako bat, ospatzeko 50 urte hauek. Horiek ez dira gauza bakarrik izango, nolabait pandemia badirudi, ja lasai xamar usten utziko digula pixka batean, eta orduan batzordea martxan dago, eta, por cierto, irekita dago, eta norbait parte hartu nahi baduzue, etorri lasai, eta bai mailez, bai presentzialki parte hartu. Eta hortan bilatzen ari gara kurso honetan bai aktuazioak, bai beste ekitaldia, beste proiektuak nola burutuko ditugun gure 50 urte hauek. Gomidatzen zaituzte parte hartzera eta ongietorriak izango zarete. Eta zuen animoa eta laguntza beharrezkoa dugu. Mila esker.